Arratsaldeon. Isuna jarri behar dizuet, seinaleak errespetatzeagatik. Isuna seinaleak errespetatzeatik? Bai, okerrago ibili behar duzue, seinale guztiak errespetatu dituzue. Iztit ez zen entenditzen. Seguruenik pentsatzen aituko zineten, nik bazekin nola bukatuko dan esketxoik. Ba ez, hemendik aurrera Guazdemankeko eskez guztien bukaera aukeratu ahal izango zue. Bai, muen kale erara nahi dezuela? Ba eskatuta, kitxo. Zine beltza erara nahi zuela? Ba eskatu. Bai, eta ba omen dut telefono dei bat. Bai, zeintzea? Bai, ni Pablo Helgetatik. Apa, Pablo, Helgetan notzin gau, Bai, eguarritzen da, haintxortan da, bai. Bere txien, ez, peletan gare. Kalefazioa martxan aldagazu. Hombre, a tope. Bale, ba. Bueno, eta nola nahi zu bukatzea esketxa? Ara, boitu, nik izatean neuke, guk gaune kafean tzokixa espaloian, teatro asko ikusten dut, eta gu aproposa gala, erabakitzeko lako gauzak. Horretxin nik nahiko neuke hau esketxa akabatzia, gure betiko paiasuen moduan, zela dio horrek paiasuak eruaten da, erropia plantxa-plantxain eta zela dio honek, ez? Bai, alegia txirri miri eta txirri bitonerara. Hori, eta ahi bai jakin alkain. Bai, espaloian izan naiz, oso ondo da, tokila, Gintorik eharrak ematen jo hor, bai. Torri, nahi zuen, torri danok, Ba, jungo geha, bai. Etxien emongo zuen jaten nahi zuena. Eharki, bueno, ba, iraula, haitxuek, Oído cocina! Arratsaldeon, isuna jarri behar dizuet, seinaleak errespetatzeatik. Hola, guntxoak! Baboli honek isuna jarri otortolikai! Isuna jarri horretik abestingo deu, babolio! Gure izunarekin jolasten gara, gure izuna aurrera, gure izuna atzera, gure izunarekin jolasten gara. Bai, Gabon. Bai, Gabon, zeintzea? Mikel. Eta nundi ditzei guzu? Irunetik. Baina, irungo zea uzotik? Ba, zeatik, Moskutik. Haupa, eharki, eta... Txalaba, zeatek euzuek, Ba, eskerrik asko, saiatzea. Bai. Bueno, eta ze tankerako nahi zuzu? Betxo, ba nik uste ikusiko nuke el Club de la Comedia eran. Alegia monologo tankerakoa? Hoixe. Bale ba, to! Arratsaldeon, isuna jarri behar dizuet, seinaleak errespetatzeagatik. Isuna? Fijatu altzate isuna papel zurian idazte ikustela. Gaur jantzea ditudan galtzerdie bezalakoetan. Gaur galtzerdiei buruz itzengo izet, galtzerdi zuritei buruz. Bai, ara, atzo kaletin indoala galtzerdi zuriekin, neska bat beira jarret esan zidan. Aizu, gaur eskaiola egin atea zea kalea. Eskerrik asko. Honek izunik ordaindu gabe joango dela uste du, oker dabil! Eskerrik asko eta datorren aste arte! Bai, aber zeintzea? Ara, badaukot kapritxo bat, Angel. Bai, baina zeintzea? Ba, Amanda naiz. Amanda. Begira, Beni Gil asko guztetan jat, eta gustore ikusiko neuke akabera horreaz. Bueno, ba, emakumia, hola eskatu ezkeo. Bueno, ingo ez teu ba. Bueno, zuretzat, Beni Gil erara. Aio? Amanda? Gusta gatzek ondo emanda. Arratsaldeon, isuna jarri behar dizuet, seinaleak errespetatzeagatik. Isuna?